Funtzio kuadratikoen azterketa grafikoa egiten jarraituko dugu. Beste ezaugarri grafiko bat. Parabola hauek irudi simetrikoak dira. Hemen daukagun lehenengo parabola honetan simetria ardatza zuzen vertikala izango zen. Bigarren honetan simetria ardatza zuzen gorri hau izango zen. Eta hirugarren honetan zuzen urdina izango zen simetria ardatza. Hiru kasuetan, simetria ardatza da erpinetik pasatzen den zuzen vertikala. Honetan, honetan eta honetan. Hau da, zein da parabola baten simetria ardatza? X berdin erpinaren lehenengo koordenatua. Ebaki puntuak. Ardatzekiko ebaki puntuak kalkulatzeko nola egingo dugu? Parabolak I ardatza beti moztuko du. Parabola gorri honek non mozten duen I ardatza ez da ikusten, baina zoom eginda hor goian moztuko zuen goiko puntu batean. Eta urdinak ere ikusten da I ardatza mozten duela. Orokorrean edozein parabola marrazten dugula, I ardatza moztuko du lehentxeago edo beranduago. Baina X ardatzarekiko ebaki puntu bat egon daiteke, bi egon daitezke, edo bat ere ez, ganbila den kasu honetan bezalaxe. Nola lortuko ditugu baldin badaude parabola eta X ardatzaren arteko ebaki puntuak? Ebaki puntua baldin badaude, modu honetakoak izango dira. Zerbait, 0. Zerbait, 0. Hau da, I berdin 0 izango da. Orduan, horrela ebatziko ditugu. I 0 egingo dugu, formularen lekuan ordezkatuko dugu 0en truke, eta geratzen den bigarren mailako ekuazioa batziko dugu. Ekuazio horrek soluzio bakarra badauka, ebaki puntu bakarra egongo da. Bi soluzio baldin baditu, bi ebaki puntu, eta soluziorik egongo ez balitz, ez zen ebaki punturik egongo. I ardatzarekiko ebaki puntua nola lortuko da? X 0 eginda lortuko dugu. Xen lekuan 0 jarrita, azkenean gai askea geratuko zaigu iren balioa bezala. X0 eginda, iren balioa justu -lau izango da kasu honetan. Ebaki puntua 0 -lau. Beste kasu honetan 0 24, eta kasu honetan 0 0. Hemen ditugu ebaki puntua markatuta. X ardatzarekiko ebaki puntuak eta Y ardatzarekiko ebaki puntuak. Orduan, funtzioaren urrats hauek emanda, grafika guztiz aztertuta geratzen da. Ondoren, funtzio kuadratiko mota batzu aztertuko ditugu. Hasiko gara I berdin AX ber B erako funtzioak aztertzen, hauek bezalakoak. Eta jarraituko dugu I berdin AX karratu gehi Z erako funtzioak aztertzen. Lehenengo kasuetan B eta C berdin 0 dira, eta kasu honetan B berdin 0 da. Bukatzeko ikusiko dugu ze eragina daukan C gaiak funtzioen grafikoan. Hau da, gai aske aldatzerakoan ze eragina daukan funtzioen grafikoan. GeoGebra programaz baliatuko gara azterketa guzti hauek egiteko. I berdin AX ber B moduko funtzioa nolakoak diren aztertuko dugu. Begiratu grafika nolakoa den, parabola urra A bat denean. Hemen daukagu formula. Irristailo jarri dugu A parametroari aldaketak aplikatzeko. Ikusten dugu A positiboa den bitartean, parabola urra dela, negatibo denean ganbila dela. Beste alde batetik A zenbait eta handiago izan, orduan eta estuagoa izango da parabola. Eta negatibo denean A zenbait eta negatiboago izan,
parabolaren grafika, orduan eta estuagoa izango da. Orain i berdin aik izkarratu gize moduko funtzioak aztertuko ditugu. Z aldatzeakoan begiratu zer gertatzen den. Azken finean Z gaiazkeak adierazten du non mozten duen i ardatza. Ze alturatan mozten duen i ardatza. Eta azkenik, ebaki puntu hori erpina izango da, parabolaren erpina izango da. Orokorrean, esan dezakegu parabola batean B eta C 0 badira, parabolaren erpina 0,0 puntua dela. Eta aurrala ganbila izango da A positiboa edo negatibo den arauera. Aek izkarratu gehi C modukoa badira, B gaia 0 bada, esan bezala, zeren balioak adieraziko du erpina zein den 0, C izango da erpina. Eta A beti bezala adieraziko duena da aurra den, ala ganbila den, eta itxiagoa den, edo irekiagoa den. Ze eragina dauka Bek? B parametroak oin ikusiko dugu. Balio batzu eman, zein beste batzu eman, ikusten dugu aurtasun edo ganbiltasunean ez duela eraginik. Eta irekitasun mailan ere ez. Bai daukala eragina X ardatzarekiko ebaki puntua zeintzu diren horretan. Aldatzen dira. I ardatza non mozten den ere B aldatuta ez da aldatzen. Esan dezagun, I ardatzarekiko ebaki puntua beti izango dela 0, C puntua. Lehenengo koordenatua 0 denean, I C delako. Bueno, funtzio mota guzti hauek aztertu ditugu kasu ezberdin batzu erabilita. Zuk ere fitxategi hau izango duzu eskura eta erabili alduzu bere ezaugarriak hobeto ulertzeko. Jarraian, eskura izango duzun ariketa hau ebastea proposatzen dizut. Bi parabola dituzu hemen, parabola marroia aldakorra izango da, A parametroak aldatzen dituzunean parabolaren grafika aldatuko da, eta morea finko izango da. Orduan, hau eskatzen zaizu. A, B eta C parametroa mugituta, lortu behar duzuna hauxe da parabola marroia morearen gainean jartzea.